Carlos egiteli zidanean liburu hau oso bere estiloan emailez, jarri zidan esaldi bat ziona, hortxe bidaltzen dira nire liburu ia postumoa. Eta oso bere estiloko espresioa irutu zitzaidan, urteak eskaini eta kiskaltze puntura iritsi aurretik liburu bat gainetik kentzen duenaren espresio oso esanguratsuak. Eta ez zaio arrazoirik falta, liburua irakurrita badauka horrelako indar dena barne biltzaile edo zakit fondo ditu bat, behar bada lehenengo liburuek eta azkeneko liburuek daukaten. Lehenengo liburuek, gure lehenengo liburua da kontatena, sartu nahi duzulako hortan, eta azkenekoek, baina zuzen ere, azkenaren urgentzia horregatik, eta horrela, ia postumo izate horren usaina egia zen badu liburua. Literatura hiztegi tekniko laburra, Xabierrek ere aurreratu du, ez? Tekniko ezakit oso teknikoa den, laburra ez da, hiztegia bai, ukaezina badela, baina batez ere literatura. Gainatu, batzutan definizioak ematen ditu, eta gero definizio horren adibide praktikoa, baina auturre gainera ematen du, aforismo zerrenda bat, novela nubel bat, antzerki bat. Eta alde horretatik, batzutan definizioan eusten dio alako korrekzio akademiko bati, baina gutxitan. Normalean, hirugarren lerroan salto egiten du, edo batzutan hasieratik literaturarekin erasotzen gaitu. Carlosek ohituta gauzka betidanik literatura errealitatearekin talka egiteko gailu edo teknika bat bezala erabiltzera. Beti talka autoetan, autotxoketan dabilen jostari eta zoro bat da, izenburutik bertatik hasita, hor dago talka, izenburu trampa horretan ja talka, lehenbiziko talka ikusten dugu, badalako Carlos espezialista adierazten duenaren kontrakoa esaten eta esaten duenaren kontrakoa adierazten. Desordena bada bere beste teknika bat, ordena lortzeko desordena erabiltzea. Desordena erabiltzea esaldien baitan, desordena erabiltzea konbentzioen baitan, gizarteko konbentzioen baitan, desordena virus bat bezala sartzea historia batean, eta ea zer orden berri sortzen den. Horren adibide bat emango izue, laburra bada aforismo bat. Gizon portatu naiz, liburu bat landatu dut, bisema idatzi eta arbola bat izan du. Desordenaren virusaren bidez lortzen du beste mundua ordenatzeko beste modu bat. Carlosen beste ezaugarrietako bat dela talka horren bidez printzak edo txispak lortzeko beste modu bat dela lirika, eta beste batzuetan lirikarekin batera sabotajea, edo autosabotajea. Bere burua saboteatu egiten du. Horako lirika jaso batekoa dirudien pasarte edo poema bat, derrepente zikindu egiten du, edo ematen dio horako azkeneko beste koska bat estu dagotzen du, eta lortzen da efektu bat hasieran zirudinaren guztiz kontrakoa eta ezustekoa. Baita ere, elkarrizketen tonua aipatuko nuke, Ibonek ere esan du, antzerkietako obserbatuak edo begiratuak sentituko badira bezala hitz egiten dutela ia beti edo askotan behintzat bere pertsonaiek. Eta pertsonaia hauen hitz egiteko modua bada nolabait pelukeria batekoaren eta greziar tragedia batekoaren arteko nahasketa imposiblea. Orduan badauka zerbait oso klasikoa, oso jasoa, oso kultoa, baina gero derrepentian sartzen da, horrelako baita diglosiaren bidez, gaztelania erdarakada, sortzen du horrelako beste talka bat, talka ezinezko, baina erabat eraginkorra. Ibonek ere aipatu du, distopia, ukronia, anakronismoak, nola momentu batean Gregor Samsa denok ezagutzen dugun, historia hartu, baina inkorporatzen du korte inglesera, hori da talka horien adibide bat. Kafka eta korte inglesa historia berean sartu, eta ea zer gertatzen den, ezin du gaizki atera, katoren eskuetan horako esperimentu batek. Momentu horre batean aipatzen du poesia zertarako, literatura zertarako, eta galdera horri erantzuten dio, hitza irekita mantentzeko. Oso esaldi indartua, zertarako idatzi, zertarako poesia, hitza zabalik mantentzeko. Hitzak eta ez bakarrik hitzak, esaldiak eta ipuinak Carlosek hartzen ditu, intxaurra askalibarekin puskatu eta borrosten ditu zabalik interpretaziora, txikiziora, abordajerako hor daude, baina zabalik daude.
bertarako poesia hitza irekia mantentzeko. Pasarte autobiografikoak badaude tarteka eta horiek kaso hunkigarrienetako batzuk dira, ez? Bere gurasoen heriotzari, Xabier Leteri eskainitako orrialde hunkigarriak, eta hor badago Alfredo Sansol antzerki idazleak esaten duen zerbait, ez dugula inoiz ikasten heldu izatera ez garela inoiz iristen, ez? Ikasten duguna urteekin, gehienez ere izan gaitezkeela umezurtz, dio berak. Eta heldutasunare oposizioan edo jartzen dio umezurtz izate hori. Eta Carlosen pertsonaiek konstante bat hori da, zuzen, eta daukatela alako umezurtztasun bat. Umezurtztasun bat ez biologikoa bakarrik, baizik eta munduan egoteko desasosegu bat, ezin egokitu bat, baita ere bere aforismo batekin oso ongi deskribatzen duena, esaten du, deno daukagu lekutxo bat mundu honetan, baina normalean okupatuta egoten da. Leku horren bilaketa liburu hau ere, pertsonaiena bezala, Carlosena, Xabierrek aipatu du autolaguntza, eta ez dakar nik ere apuntatu denukan, ez da autolaguntza, Carlosen testuak dira autolaguntza posible bakarra, eta da nor bere burua, laguntzen saiatzen denaren autolaguntza. Beste autolaguntza absurdo suertatzen denean, nor bere buruari laguntzen edo salbatzen gehien eta alperrik saiatzen diren pertsonaiak eta narratzaileak, ez? Horretarako, Ibonek oso ongi zerrendatu ditu bere baliabideak, ez? Umore hiperbolikoa batzuetan, adibidez badagoela poipuin labur bat, langabetu baino lanpostu gehiago sortzen dituen politika baten historia kontatzen duena, ez? Hau da, hori da Carlosen beste teknika bat, gizarteari edo gaur egungo kontsumo gizartea dela, edo gaur egungo errealitateari oposizioan jartzen dio hiperbolea, humori hiperbolikoa, humori gehiagizkoa, humori ezinezkoa edo gehiagikeria bera. Beti paradoxaren biparetak bilatzen ditu, esagerazioarekin jokatzen du, ez erregea biluzi dagoela seinalatzeko. Eta beste konstante bat izango nuke dela, zakurrak gizonari ez, baizik eta gizonak zakurrari egitea dela, koska egitea dela notizia, hori periodismo fakultatetan erakusten den lehenbiziko gauza, eta etengabe Carlosen obran badaude horrelako kasuak. Koska egiten, zakurrari koska egiten diona, gizakia da, eta ez alderantziz. Buelta ematen dielako historia. Autolaguntza aipatu du lehenago, hemen adibide bat, esango dizueke, autolaguntza horri dagokiona, bi aforismo, batean esaten du, ezagutu ezazu zeure burua, baina ez nazka sentitzeraino bezain sakon. Honek uste hau beretzako bakarrik ez, honek benetan balio dela autolaguntza haueku bezala, beraz nik lehen esandakoa gezurtatzen dut. Eta beste bat, etzazu zure burua engainatu, lan horretarako etzaizu sekula voluntariorik faltako. Ez da komentario gehiago. Carlosen beste espezialidadetako bat da gure betiko atsotitzak hartu eta hiei hautsak entzea. Zehaztea batzuetan, beste batzuetan kontra egitea, atsotitz horien edo esan molde horien diferentzua bilatzea, gaurkotzea, 2.0, 3.0, 4.0 batek hartzea. Nire gustoko honetako bat, izaten dena, jaio berriak etortzen direla besapean ogia dakartela. Zer esaten du Carlosek, hilberri guztiek zopako bat eramaten dute besapean. Orduan hortxe dauzkoztu talkak printzak lortzeko, hizkuntzaren erabilera eta errealitatearen literaltasuna muturrera eramaten du. Eta esango nuke japoniarrera greba egiten duen horietakoa dela Carlos. Ez hainbeste haikuak egiten duelako bakarrik, japoniar greba baizik eta, versio edo perversio bati atera dakiokenik eta etekin maksimo atera arte ez duelako amorerik eman.